eskualdeko kide eta militante guztioi. Langileon borroka aldaketaren indarra lelopean, hemen bildu gara gaur danok. Labeko kideontzat, nazioarteko langile mugimenduarentzat bezala, maiatzaren lehena borrokaren balioa azpimarratzen duen eguna dugu. Aldarrikapen eta elkartasun eguna dugu. Horregatik, lehenik eta behin, elkartasun mezua luzatu nahi diegu. Beren herrietako askapenerako borrokan diren langilei. Neoliberalismoari aurre egiten ari direnei. Beren nazio eskubideen alde borrokan ari direnei. Gora munduko langileria! Gora! Eta elkartasunari buruz hitz egiterakoan, noski, Euskal Herrian bertan ditugun borrokei begiratu behar diegu. Lehena, gaur gurekin. Egoteko aukera ez dutenei. Urrun, baina gure bihotzean, gertu. Euskal Herrian errepresio politikoa jasaten ari direnei. Presoak, deportatuak, errefusiatuak, ieslariak. Beren borroka, gure borraka delako. Aurtengo maiatzaren lehena, testuinguru orokorrak markaturi dator ere. Alde sozioekonomikotik krisiaren erdian gaude kokaturik. Murrizketa, erreforma eta botere ekonomikoaren erasoen artean, bestetik aldaketa politikoari bultzada emateko fasean hartu gaitu bete-betean. Indarrak biltzeko momentua da. Jarraian hitza emango diot Luli eskualdeko arduradunari. Bukatu duen bezala, egoera honek eragin zuzena du gure eskualdean. Kapitalistek sortutako krisia, langileok eta herritarrok ordaintzen ari gara. Krisialdiak enpleguan eragin handia du. Horregatik gaur egun eskualdean 14.065 langabetuak daude. Donostian azken 2 urteotan, kale gorrian geratu diren langile kopuroa ia 150 igo du. Eskualdean, zerbitzu sektorean nagusia denez eta gazten langabezi portzentaia ikusita, esan dezakegu lan munduan emakumeok eta gazteok prekarietatea gehien sufritzen dituztela. Gainera, ezin ditugu ahaztu, merkatu beltzean inolako eskubiderik gabe lan egiten duten hainbat langile. Gehienak emakumeak eta etorkinak, bere lanpostuak galtzen ari dira inolako babes motarik gabe. Horregatik, beste eredu baten aldeko borrokan, kalitateko enpleguaren defentsa da elementu nagusietako bat. Langileok diskurso nagusiaren aurrean, aberastasuna egon badagoela ohartarazi eta honen banaketa justua defendatu dugu. Gure erantzuna klabe ofensiboan eman dugu. Horrela, eskualdean ekintza ezberdinak burutu ditugu. Buruntzaldeako lanpostuen defentsan, enplegu suntsiketaren aurkako martxa burutu genuen Usurbiltik Hernanira. Donostiako langabezia salatzeko Inemen aurrean konzentrazioak egin ditugu. Baita ere, banketxeak dituzten irabaziak salatzeko eta aberastasuna banaketa exigitzeko egun osoko akanpada egin genuen Donostiako Abenidan. Gipuzkoako hitzarmen egoera eta adegiren jarrera Jon Ander Goñi eskualdeko metaleko arduradunak azalduko digu jarraian. Guardia on danoi. Aurtengo 2010 urtea Gipuzkoan oso urte garrantzitsua da negoziazio kolektibo mailan. Aurten bernegoziatu behar diren oso hitzarmen garrantzitsua daude. Izan ere milaka langilei eragiten die, esate baterako metalgintza, eraikuntza, grafikagintza, papergintza, 3. adineko egoitzak besteak beste. Negoziazio kolektiboa da langileok dugun gure lan baldintzak hobetzeko eta aberastasuna banatzeko tresna eraginkorrena. Eta hori izango da aurtengorako ere laben helburua. Azken 15 urteetan izugarrizko irabaziak izan dituzten testuinguru sozioekonomiko batean enpresek Gipuzkoako enpresetan lan harremanak prekarizatu dituzte. Gaur egun ordea, patronalak krisi egoera honetaz baliatu nahi du neurri atzerako horiek estrukturalak bihurtzeko. Eta honela bakarrik uler daiteke hitzarmen hauekiko izaten ari den
Harrokeri eta jarrera onartezina. Eskubideak murriztu nahi dituen proposamenekin eta zenbait kasutan hitzarmena bera ere goitik bera aldatuz. Aldaketa politikoari buruz hitz egiteko gurekin dugu Agustin Rodríguez. Borrokatzen ez dena ez dela sekula santan lortzen. Eta are gehiago garai hontan, langileo jarri gaituzten aldaka hontan, non borrokatzen ez badegun, ez dugun lortuko ez da aurreko garai eta belaunaldietan lortutakoa mantentzen. Maiatzaren lehenak ez da ospatzeko jai usal bat. Maiatzaren lehenak bergogoratzen digu munduko langilearen borroka aldarrikapen elkartasunaren historia. Bere gora bera guztiekin, borroka eta antolakuntzaren beharra, justizia sozialaren alde, herrien askatasunaren alde, mundu berri baten alde. Munduan zapaldutako klase eta herrien pare, beste mundu hori posible dela, beste mundu justuago hori beharrezkoa dela, eskuragarri dela eta lortuko dugula pentsatzen dugunok, gure etxean komentzimendu berberaz ari gara. Euskal Herrian, justizia sozialaren alde, aldaketa sozialaren alde garen langile abertzaleok, Euskal Herria dugu munduan zehar gauzatzen den borrokaren eremu. Langile gisa eta herri zapaldu bateko herritar gisa. Lan hitzarmen marko berri bat, subiranotasuna ekonomikoa edo ekonomiaren demokratizazioa ez dago lortzerik. Bilatzen dugun aldaketa sozial eta ekonomikoa ez dago lortzerik, behar dugun aldaketa politikoa, marko demokratikoa lortzen ez dugun bitartean. Gaztea gara, beti ere krisi egoeran asko pairatzen dugun kolektibo bat. Ondorioz, jarraian, gazteen hitza hartuko dute, gazteak hartuko dute hitza. Euskal langileriak kapitalismoaren eskutik jasaten duen zapalkuntzan, gazteok egoera berezia jasaten dugu. Ezin da ulertu gazte bat lan prekariori gabe, baina horrexegatik ere gazteok erantzukizun berezia daukagu. Gu izango baikara Euskal Herria aldaketara eramango duen motore nagusia. Gora Euskal Gazteria! Antolakuntza eta borrokaz goazen independentzia eta sozialismora. Borroka da bidea!